Orain ikusiko ditugu funtzioen limiteak. Jarriko ditugu funtzio batzuek hemen zutabe honetan, limitea hemen, limitea kalkulatzeko, zutabe honetako limitea kalkulatzeko begiratu dugu grafikora. Ez dira oso ondo ikusten grafikoak, baino, bueno, nahikoa izango da limitea ikusteko. Eta gero azkeneko zutabea nola kalkulatzen diren. Bueno, hasiko goea funtzio batekin, segidetan limitea beti da infinitorantz, baina orain funtzioetan izan daiteke edozein zenbakiruntz, infinitorantz ala minus infinitorantz. Orduan oso ondo adierazi behar da plus infinito eta minus infinito, segidetan ezen beharrezkoa. Bueno, lehenengo funtzioa, i berdin hiru isa gehi bat, zuzen bada, dena dakigu, hemen irudia dago, zuzen bat dela, ez? Zuzen horren badakigu, malda hiru deukala, bat puntutik pasatzen dela. Bueno, limitea. Isa infinitora dijoanean, hiru isa gehi bat berdin plus infinito, zergatik geroz eta gehiago balio handiagoak eman, geroz eta balio handiago lortuko du, zuzenak. Baina limitea egiten badugu minus infinitora, klaro, zenbakiak geroz eta negatiboak eta handiak, baina negatiboak izan behar dute. Orduan hemen ere joango da, zuzen joango da minus infinitora. Iren balioak dijoazten minus infinitora. Zerora joaten bagea, pues justu zero balioan ateratzen zaigu bat, ez? Badakigu bat puntutik pasatzen denean, isa zero denean i batetik pasatzen da, orduan limitea bat da. Eta limitea isa minus irura dijoanean, minus iruren balioan izango du, hemen eskubilan dagoen bezala, hiru bider minus hiru gehi bat, orduan minus 8, ez? Minus bederatzi gehi bat, minus 8. Bueno, pues limite hauek oso erraza dira. Ikusten duzute dela bakarrik ordezkatu limitearen balioa, noa jotzea nahi dugun, zenbaki horren balioa, bale? Ateratzen da zuzenean, hemen ez dago indeterminaziorik oraingoz. Beste funtzio bat. Parabola bat. Parabola ere oso ondo ezagutzen dugu, isa berbi gehi lau, orduan isa berbi bezalakoa, baina lau desplazatuta goraka, ez? Lau puntu gorago. Bueno, limitea plus infinitora baldin badihua, i ere plus infinitora da, adarra hau da. Baina minus infinitora dijoanean isa, funtzioa ere plus infinitora da. Da, eskerreko adarra hau, baina ikusten duzut ere, bai, plus infinitora dijoala. Gero, limitea zerora dijoanean, laura dijoa, badakigu erpina daukala puntu horretan. Eta limitea minus irura dijoanean isa, ordezkatzen dugu minus iru, eta ateratzen da minus iru berbi, bederatzi plus gehi lau amairu. Bueno, limiteak dira, ez dira balioak, baina da ze joera daukan zenbaki horretara jotzen badugu. Horregatik infinitokin, infinito ez da zenbaki erreala, baina ordezkatzerakoan eta eraiketak egiterakoan ateratzen da. Zenbaki errealekin ere gauza bera gertatzen da. Beste bat, beste parabola bat, baina betik irikita. Ikusten duzute betik irikita, orduan limitea isa plus infinitora dijoanean ateratzen zaigu minus infinito. Eta limitea minus infinitora dijoanean ere bai ateratzen zaigu minus infinito. Hemen geroz eta zenbaki handiagoak, geroz eta berago dijoa, orduan minus infinitora joango da. Limitea zerora dijoanean, isa zerora dijoanean, aterako zaigu lau erpina hor dago. Eta limitea minus isa berbi gehi laurena isa minus irura dijoanean, gauza bera ordezkatzen ditugu balioak, eta hemen kontuz honekin, delako minus iru, berbi gehi lau, orduan bederatzi, baino minus bederatzi gehi lau, orduan minus bost. Hemen ere ez dago problemik, ez dago indeterminaziorik. Beste bat, ezagutzen dugun funtzio bat ere bai. Bi zatitan dago, gero ikusiko dugu grafikoa. Bat zati isa, hau hiperbola bada, hemen dago, pizka gorriz ikusten den hori, hemenako ezagutzen dugu. Hemen beste arazo bat dago, baina hasiko gea hasieratik. Lehenbizi kalkulatzen dugu limitea zati isarena isa plus infinitora dijoanean. Plus infinitora dijoanean, adarrak, isa plus infinitora baldin badijoa, zerora dijoa, eta minus infinitora dijoanean isa ere bai zerora dijoa, gerturatzen ari da zerora. Ez da inoiz iristen, baina gerturatzen da. Hori da benetan limitearen esanahia, ez? Zenbakira gerturatzen da.
Horregatik, bai limitea isa plus infinitora dijoanean eta bai isa minus infinitora dijoanean da 0. Balioak berdin ordezkatzen dira, ordezkatu eta jazta. Baina orain beste bi limite egingo ditugu. Limitea isa 0ra dijoanean. Baina zer gertatzen da, 0 ez dagoela definituta, orduan 0 ezin dugu balio 0 eman. Orduan zer egiten da, ematen da 0 baino pixka bat handiagoak eta edo 0 eta pixka bat txikiagoak, adibidez. 0 plus esan nahi du 0 baino pixka bat handiagoak eta 0 minus esan nahi du 0 baino pixka bat txikiagoak. Limite hauek irakurtzen dira, limitea isa 0ra eskubitik doanean, basati isa berdin, plus infinito, ikusten dugu eskubitik, hemen goien plus infinitora dijoala, baina eskerretik minus infinitora dijo, bale? Orduan, bilek limitea bai eskerretik eta bai eskubitik diferenteak baldin badira, esan nahi du puntu horretan ez dagoela limite. Isa 0ra dijoanean, basati isaren limitea ez du existitzen. Hemen ikusten duzue, nola kalkulatu dugu balioiek? Kalkulatu ditugu balioa, zenbakia jarriz. Kalkuladora hartuz, jarri zenbaki bat, 0ren eskubilan dagoen zenbaki bat, edo kasu honetan 0ren eskerrean dagoena, eta jarraitu. Beste bat, hau hiperbola bada, baina berezia da, 3 isa kenbo, zati 2 isa gehi lau. Orduan, limitea, lehen bezala, isa plus infinitora baldin badikoa, karo hemen asintotak aldatuta daude, ez? Orduan, ez dugu hemen zatiketa egin, baina grafikoaren bidez ikusten da, isa plus infinitora dijoanean, funtzioa 3 birenea dijoala, 1,5era dijoala. Eta isa minus infinitora dijoanean gauza bera, 1,5era dijoa, 3 birenera dijoala. Isa 0ra dijoanean, 0 ez dago arazorik, 3 bider 0, 0, ken bost minus bost, eta 2 bider 0, 0, gehi lau, minus bost laurden. Baina beste limite bat, isa minus bira dijoanean, baina minus bin badaukagu arazoa. Minus bin ez dago definituta funtzioa, zergatik 2 bider minus bi, minus lau, gehi lau, 0, eta izendatzailean 0 ez da posible. Zer gertatzen da? Puntu horretan asintota badaukala, ez? Baina orduan zer egiten du, kalkulatzen dugu limitea minus bira dijoanean eskerretik eta minus bira dijoanean eskubitik. Minus bira dijoanean eskerretik hemen dago, ateratzen da minus infinito, minus infinito ez, plus infinito, minus bira eta isa minus infinito, minus bira dijoanean eskubitik, justu alderantziz daude, plus infinito, baina izan behar du minus infinito, irudian ikusten duzuten bezala. Balioa jarri eta, hemen atera beharko luke, justu kontrakoa hemen plus infinito eta hemen minus infinito. Beste bat, erroketa. Erroketa bat jarri dugu, isaken 3, grafikoa badakigu dela erro isa bezala, baino 3 eskubira desplazatua. Limitea, ordezkatzen dugu beti bezala isa plus infinitora eta isa minus infinitora. Plus infinitora ordezkatzen dugu, plus infinitori 3 kentzen badiogu ere berdin da, ez da enteratzen, plus infinito gelditzen da, eta infinito ken 3 egiten badugu, minus infinito ken 3 egiten badugu, arazo bat sortzen zaigu, zergatik erroketaren barruko guztia da negatiboa. Orduan, erroketa bat negatiboarena ez du existitzen. Orduan, ez du existitzen jarri behar dugu. Ikusten dute hemen ere. Tangente funtzioa. Tangente funtzioa grafikoa oso importantea da, ulertzeko hau, orduan egin duguna izan da, grafikoa tangente funtzioaren azpian jarri beharrian jarri dugu ebazpenaren lekuan. Jarri dugu pi birenera dijoanean badakigu tangente pi biren, tangente 80 dela infinito. Baina, klaro, 80 lehenengo kuadrantean baldin badago, tangentea positiboa da, baina 80 bigarren kuadrantean baldin badago, tangentea negatiboa da. Orduan zer gertatzen da, hor muga dago, ez? Positibo eta negatiboen artean eta nola infinito den, zer gertatzen da, joaten bagera pi birenea eskerretik, ateratzen zaigu plus infinito, eta joaten bagea pi birenea baino eskubitik, ateratzen zaigu minus infinito. Beste bat. Limite hauek diferenteak dira. Hauek ja determinazio berezi badaukate. Funtzioetan
berezia den indeterminazioa. Daukagu ixa berbiken lau, zati ixa berbiken bost ixa gehi sei. Bueno, limitea egiten badugu, ateratzen zaigu, hemen daukagu, ordezkatzen badugu balioa, ateratzen da 0 zati 0. Eta 0 zati 0 da infinito zati infinito, indeterminazio bat. Nola eskatzen da indeterminazio hori? Bueno, hemen jarri dugu ja lau dela, minus lau dela, egia da grafikoa egin eskeo ikusten dela berehala. Grafikoa egin dugu hemen eta horregatik ateratzen da. Badakigu minus lau dela, baino benetan limitea egiten badugu, hemen ateratzen zaigu limitea ixa berbik ken lau zati ixa berbik ken bost ixa gehi sei, berdin, zer egin behar da kasuetan? Deskonposatu egin behar da, faktorketa egin behar da, ixa berbiken lau buruz dakigu ixaken bi bider ixa gehi bidela, ixa berbiken bost ixa gehi sei, bueno, pues aplikatu bigarren mendeko ekuazioen formula, minus b gehiken erro b berbiken lau az zati bia, eta ateratzen zaizkigu bi soluzio, bi eta hiru, orduan jartzen dugu zati ixaken bi eta zati ixaken hiru, berezitasun badaukagu, hemen ixaken bi eta ixaken bi ateratzen zaigula 0. Orduan hori da bilatzen nahi geana, ez? 0 ematen duten soluzioak simplifikatzea. Simplifikatzen dugu eta gelditzen zaigu ixa gehi bi zati ixaken hiru, ordezkatzen ditugu ja balioak, bi gehi bi eta bi ken hiru, bi gehi bi lau, bi ken hiru minus bat, eta horregatik ateratzen zaigu minus bat.